Adarrazpi gazta dau, Latxardiaren esenarekin egindako Idiazabal gazta. Sektoreko enpresek, erakundeek eta Idiazabal eta Erronkariko gazten jatorri izendapenek kontsumitzailei eskatu diete balio emateko produktu horren atzean dagoen kate osoari. Bai, ardigintzak etorkizuna izan dezan, artzainen jarduerak bideragarria izan behar du eta lanari duintasuna eman behar zaio. Mezu garbi hori eman diete dendara joan eta gazta bat edo besteren arteko autua egiten duten kontsumitzaileei. Izan ere, krisiak sektorea zindu du. Ego Euskal Herrian ia 500 ustiategi daude gaur egun. Horietatik 400ek esnea saltzen diote gazta ekoizlei eta gainerakoek esnea biltzeaz gain gazta egiten dute. Nafarroan 50 artzainek utzi dute sektorea azken 10 urteotan. Baina badago argi izpi bat. 35 artzain gazte sartu dira azken aldian sektorean. Zailtasunei aurre egiteko pauso batzuk eman dituzte enpresek azken urteotan. Adibidez, aste honetan iragarri dute akordioa egin dutela Latxa Esnea Kooperatibak eta Dorreaga, Buruaga eta Larre gaztandegiek oinarrizko prezio bat ezartzeko urtebetez. Latxa Ardiaren sektorea biziberritzeko neurriak dira hori guztiak.